bizitzen aztu, zaionaren zuloekin karrika utzetan, begirada galdurik. Askatu ezinik
pareten artean bakarrik aukizar baten ezeririk bizitzari galdez baden errukirik denbora bizaian marrazturik lehen barkamena oroitzen inez mozorro bat zen gelozi hotza maskaratzen azala odolet jazten ez da inor ispiluaren aurrean euskor dramaturga borturik idor naiz bizitza guztia bionzor eta ez da inor sentitu nahi du bizirik ez du espero lorerik ilusioa eskutik harturik ez da inor
kanonak mamu, gure beldurren jabe. Eta gudamu arrazoi otoi, okazoik beldurrak usatzeko. Egingo banu formak bihurtu azertz, izlada bat ametz, krisketa bat dut beldurren, kontrako armatza taulana izelako, izpiluentzako, askorentzako. Beldurra den terapian ezurretan nahi gaituzte begiakotz zuzen zorrotz nire korputz dena arrotz non nago zein naiz ni. Izpilua baino argalago eta beti nahi nuke hauzkorrago arrazoi otoi beldur denak desagertzea gure eskutan dago. Ametzek kontsumitzen noten arren zarri, konponbidea ote da begiak iztea, izar denak piztea, hauzardiz jaztea, berriz aztea. Berriz aztea, zauriak minegin eta helikatzen nauten ez, hause da nire egia, gezurriaiago alegia, baditu kontzeju gehiago ez du nahi, konponbiderik ez du nahi, biderik izan ezean. Zakia edo bulba izateak bihurtzen gaitu hobe, baina betidan jakin izan dozu beste aukera batzuk badaude. Txikitatik sentitu zara ezberdin, ta txikitatik sentitu ere ikastetxeko testu liburuetan memandako bidefinizio akarro.
politago jantzi zaitezta irten kalera barrez. Ze naturala baita izatea, zakildun emaku, mehaludun gizon. Baleko laukarun dizen, begiraden gainetik zaule, eureko lapioekin, inoiz kezkatzen
dena indar bituz egun bat gehiago bizirau Ametzaiek bilatzeko